Ondo etorri danok plazerra esan da podcasteko 6. saiora. Mikrofonen eskerrezkoi, eneritz. Eta nagore, zebukaz batera, euskeraz eta sexologizien inguruen berbakaz enredateko. Gaurko programie podcasteko lehenengoko temporadako askana esango da. Eta temporadie biribiltzuteko eta nosinho basikuekaz finikiteteko maskulinitate eta feminitate ereduen barri ingu aur. Zer da kulturalki maskulinu esatie, eta zer da femeninu esatie? Zer da nahiega gara hain kategoriko esatera? Badau beste biderik? Horren barri, gure basunokin eta geuaz batera sostrie, geratu. Plazerra esango data. Andra zaizoten. Andra hitzen da. Mujer no se hace. No se nace. Se llega a serlo. Zema bidarra entzunduz hone berbak ez da nago? Bai, alan da. Simone de Beauvoirrenak. La gran Simone de Beauvoir. Mila beratzen da berrota beratziko bigarren sexua, Le Deuxième Sexe, liburokuek, mazen konkreto, eta paradigma aldaketa batek arzauen, ez bakarrik ikuspegi feministen, kritike feministe osun bebai. Ze politxo zan zuri frantzesez, bare zan ozta bere? Txarra zer zara. Ez, politxo zan zu, Zer andali? Le Deuxième Sexe. Oi, etzeka. El segundo sexo, no? Bai, bigarren sexua. Bigarren sexua. Osea, hori da izenburu originala. Fíjate. Politxo urten zu frantzesa. Gauza asko ikasten zamen. Cuida. Eta zuzendu be bai. Batzeta, hankasartzik izan duz bai, tire. Eta zer dagoen horren atzin ba? Claramente genero identidadien dimentzio bai soziala, kulturala eta dialektikua. Eskara jaizoten andra edo gizon, edo danadalakue. Jaizoten gara aludun edo sakildun. Ero, geure bermitarra estilora tortonadun, motzonadun, ero txitsarrodun. Sozidadien presentaten gari zeniko, aur datosku etiketie, andra edo gizon esatia. Andra eta gizon, klaro, gure kulturien kasuen, mendebaldeko kulturie, heteropatriarkala da sistema osue eta dimorfikue horrez gain. Orduen, ez dagoen hartuten besterik, andri eta gizona esatetik aparte. Naiz eta gaur egunien, aur apurtuten eta superaten gu esgitzik, bai. Eta hau dana, aparato infinito bat dau sostengaten dagoena, sistema heteropatriarkalan erruetatik jaizo, eta beste barik etiketa bakotzari tokaten datzozen konportamientuek, gorputzek, praktikek, espazizuek irakasteko. Bai. Haulan ikasten duz, ize kontzientziripe ez dagoeniko, motzoniegaz edo txitzarrugaz jaizotiarren beste barik, erabatekue, ero bestekue esan bigarela. Imposizioz, bai, ero bai. Ostantzien, eskara gaurko gizartian kabiko. Bai, eske gogorra da, ja zelan aldauen determine... Genital batzuk. Bai, barriro genitaliadien importantziz ez da. Bai, gaurkuen asko ibilko gara horren barri. Bai. Horren inguruen, mintzen. Bai, egize da, hori kondizinu ez dela, ezer universala, kulturetik kulturela kamizeten dan zeu zer da. Naiz de... hain mundu globalizauek gero eta bardin hauek esatera daru gaitu zen. Bai, kulturetik kulturela diferentziz etauz. Ez da, orduen, ingleseko zero conditional. Akoraten zaren, ez da zuieniko zero conditional erabili, beti euneko unien pasaten dizen gauzek, ez da? Olako gauzeka zezintze zero conditionalik erabili, ze ez da urelez, ez da eungerra duen irikin ez da hartzien. Kulturetik kulturera esan duten moduen diferentzia asko dauz. Por ejemplo, jakin zuen homosexualidadi bera zelan ikusten dan kulturetik kulturera kamizaitzen dela. Bai, Edo, erropak eurepe, patrimonio kulturalan parte ulertute, kulture batetik bestera desbardin estipuleten diez. Badauz gonakaz dazten dizen gizonape, badakigu ez dakuzu aina zau. Edo badauz, zibilizazio batzuk, bi genero baino gizau dako jenak. Eta ondorizoz, dimorfikuk ez dizenak gure sistemidan moduen. Euretako bat Mexikon dau, muxes, edo mujes, ez da hitz ondo pronuntzizeten. Muxes, pentsaten dute esan zeiela. Hemen ganera gomendatuko txatie danari, entzuten dausenari, serize bat, El secreto del río.
oso politzea horren barri justo musesen kulturin barri. Neupa puntin gotorduen. Bai. En la lista, da badau beste bat, bueno, leko askotan, bai, beste bat Pakistanen. Igras, ez da hitze parkatu pronuntzia zinue, bai, bueno, idatziz, HIJRAS. Aur ikusten da, olako etiketak zematakoen kulturaletik, ez da zemat kambiantetik, eta alan dabe, egi universal modun hartzen duz. Ai, Simon de Beauvoirrek zemat errozoi. Benetan be. Bai, bueno, gure kulturiek exactamente ze ezaugarri inposatuten dozkuz orduen. Ba, esan du moduen, heteropatriarkala da sistemie, hori argi dau. Bai. Horreku dago esan, gizona referente nagusi dakun egiture politiko, ideologiko eta juridiko edala. Manda batetik, sexismoan oinarretuten da, osea, generuen araberako botere banaketa ez igualatoi zuen, eta horregaz batera, matxismuen, misoginizen eta homofobizen errepresentazio interminablietan. Simbolikuek esan, zeinez. Dimorfiku dalez, emakumezkuek eta gizonezkuek diez intzarrien dauzen eta normaltzat hartzien dizen identidade posible bakarrak. Zer gu dago esan horrek a efektos praktikos? Ba, gizartetik kanpo geratuten dizela, edo andra, edo gizon, ez dizen beste identidade errepresentazio guztizek. Eta ez diez gitzi, Imagine, ze mundu enkorsetagoen bizigara. Bai. Bai. Eta esan baritue, gizona dana maskulinotzat hartun dela eta andrie dana femeninotzat. Naztiek txartu ikusitze gondiez bai, estigmatizeta. Beitu, joko bat ingu. Pare bat galdera plantiekuz, daia ze konnotazio edo ze sentsazio datortzuien burora. Bueno, ia ba. Bota. Zer da gizon femenino bat ikuspegi sozial batetik? Ero andra maskulino bat? Zer da andra femenino bat? Ero gizon maskulino bat? Zer dutiz? Ba, bueno, niri burura tostazenak, holan, esan da, ia lehen gokua, esan do, leheus esan dut? Zer da gizon femenino bat? Zer da gizon femenino bat? Ba, normalien, etorten datzune, txarto esan da, marikoie, no? Bai, femina haue, esaten dana, ba, hori badala, como sensiblie, gauz ekiten dauz, como, sensibilidade bategaz, jaskeri bai apurtzu eta hortik dator, normalien, bazuten diez erropa, pegao ekaz, inkomodo, entre comillas esangu, bai. Berbaitzeko eri bai ezberdin esaten da, como más pausau, ez da, agresibu esaten, bueno, horrek... Ganera esan zu modu marikoie, osea, ez da homosexual esatie, osea, hor badako askoz kargak gizau, eta bueno, bebai, punto, osea, zean da, asteriskotzu bete doitziarren edo hau kolektiboa purbet bizibilizetiarren, gaur egunien, bueno, ez da urte batzuk atzera badan edo, bueno, gitzi gora bera, berorreko kolektibuek hartun dauen berbi da, eurek ganero orain intzauie beste resemantize, beste konotazio batzuk beste konotazio onauek emon, eta modo reibindikateo modun erabiltzen daugie. Bai, insultitzez da zu, nik zeure insultu hartu got, eta neure onerako erabilkot, no? Apropizein got, eta neukutzaten barren semantizazio mongotzat, eta como hombre empoderau. Bai. Gure atzitik esaten dauen liko jemie. Bai, bueno. Bai, egize da. Osea, hori geiketi eintze, ez da, gizon, gehi femenino, datortzu, hauri prototipu. Seguru nau, persona bakotzari datozkule, persona konkreto bat. Ba, urrengoko pregunten pasaten dalez, da zer da andra maskulino bat, kontrara, no? Lesbiana bat atoskudan hori burura. Bai, ero, hori, bueno, ez agresibo, bai, ez da okupeten igual sensibilidadetik, ero jabotetik, ba, igual gizaua... berane kabuz, berane bolara da bilen, bai, da bilen nonor, normalin futbola bai etortnaz burora, bai, alanda. Bai. Karo, hone dan atiez, dakulakon, lehen esan zuen moduen, superren korseta eta burue, eta dakulakon kaja bat,
aurretarako gauze batarako. Horretaz Ez kontziente kuadraue gara. gauze biribi ez hartziko, ez dizkabiten. Hori da pasaten dana honegaz. Bai, limitanti da, bai alandaku sartunde. Eta ez du gure zan, lotzatu iten gara askotan, no? Esati, hau da nadako, hau kakadanako duen, bai eske normala da, gizarte baten bizi gara, eta zeuk esan zuen modun txikitzeri izan duzune, gau, ordu normala da horrek, buru nokitzi garrantzitsuena da identifikati zikeran, eta horrek, kanbizeteko zozera itzia, no? Bai, aukeratut zeuk, norantz guzun egin, bai, konstiente esan da. Ez esan da, danitzen du, eta digeriten du entera bain barik, como si fuera una acción involuntaria gorputzena, eta holan performaten gara. Bai, datoz burura kanta bat, gure amets karratu entzat, borobiegia baita mundua. Osa, ezke total. Osa, zelan dauen, ez da hitz esaten. Ezki, geratu dazten, bauri, gaztetan entzut esan duzen kantan, eta geratu daz, bera, esan leze buruen pegata, da, eske, pilo bat, leko askotara alda eruen, Baina testu inguruen ipintzaut kabidade politzeak, demostratzen da bauri. Osa, zelan gauzen leko kuadrau eta estanko baten sarratute, dauen diversiade guztireko. Bai. Eta esan du moduen, androzentristida sistemie. Gizona da referentie. Zer gu esan horrek a efektos praktikos? Boterie zentzu zabalin ulertute. Botere simbolikue, botere kapitala, botere espaziala, juridikue, okurriten datzuien botere klase guztizek, basikamente. Ez dauela simetrikoki banatute. Gizonak urteten daui beti, irebazten. Horreri, dominazio maskulinu esaten datzo, esaten txo burdiek. Eta igual pentsako zuie, soluzio horreza da orduen. Ez pauen 50-50, erdi-zerdi banatute, hobeto banatuta fin pelikulie, dano posik. Ez. Abalek izu gainera, Hauri ez da inerreza. Hori botere guztizez aboten, legitimizeten, aparato guzti betauela konatzien. Dau politikie, dau kulturie, dau eskuntzie, komunikabidiek, botere gune nagozizek, artie, literaturie. Zer pasaten da, momentoren baten, hori boterie, kilinko lan imitzen daniko, eta kuestenaten daniko. Tranquil. Ze heteropatriarkoen karga da horreri besoluzio bat emoten. Zeintze soluzioe, genero indarkerize. Gizonezkoek, botere edo nagozitasune dardakan ikusten daueniko, indarkerize biltzen daue, noka gintzuten dauen argi itzitzeko. Benetan. Boteria segureteko beste elemento importante bat, igual ez dana hain biziblie, barrorarte sartzien dana hizkuntzi da. Hizkuntziegaz zeritzen dan eta zelan ibiltzen dun, hauen eta minen be importantia da. Inkonstientemente, idea asko sartzien dizelako nortik. Por ejemplo, maskulino plurala erabiltzia, no? Por ejemplo, erderaz esango, euskeraz, apurtzu ben neutru hau da asuntu. Aquí estamos todos, igual, amarre andra eta gizon bi, erabiltzea todos en vez de todas. Bai. Hori, aldesan bat, por ejemplo. Absurdu da, eta botere, eta sobre todo, erakusten dozku hizkuntzetan be gizona jerarkizenko izen dauela, eta beste danak behian. Edo, esakerak, kantak, por ejemplo. Neskazarrak ero mutilzarrak. Definizioz, bardinero antzekue gudabi esan, konnotazinue, soziedadian, basta bardine. Asko ez tarra dauz ikusitzen, neskazarrak, mutilzarrak. Edo kirolien esatie futbol ligie edo futbol lige femeninue. Abizena, andraskue pakarretaruie. Neutrotzak, gizonezkuena hartzin dalako, no? El grado 0 ero la norma. Dori mensajie, hizkuntzetik bertatik emoten dozkuia. Osa, da hizkuntzie, denok ikasi du, berbaitzeko komuniketeko orduen, imagina. Eta ez maz, ganera hizkuntziek eta esaera sarrak, eta, sarrak adjetibu tinon moduen fosilizeitzen dauz. Osea, geratzin diez, urtietan, hizkuntzik amizeten due, biziritauen hori da sintomatako bata, olako formuletan, fosilizita geratzen da, igual beste momento baten, pentsaten zan edo gondan ideologize, eta hori transmititen segiten da. Osa, hori burbile aur dago, abante, palante. Eta hori dana, inkonstientemente digeriten du. Abante, palante. Gorputzen bitzartez, eta konportamentun bitzartez be, maskulinu dana eta femeninu dana arautute dau. Osa, horregaz be bai. Nik pregunteten batzuten ene, zuretza zer da femeninu esatie, zer erantzungo lekiztazu? Niretzako, jaskeran dino estazu.
Aulan esan da. Hola esan da. Generalien. Ba, bueno, eske ez da esango behar dino, bai, sensibilidadie, jabotie batez be, useintzu okitzie. Bai. Makillajie, bai, gonak, takoiek, maurre gauzanak, performatia. Bai. Eta, en cambio, maskulino esati, Bato lo contrario, normalien bizarra okitzie, haulan, ez askelales, bai, arropa haulan sueltuka zutie, bebai, zelan da, representatiero, leko bat hartzie, como diciendo, amen hau, me hago notar, emakumi aportzu bet, ba, igual, suabetzu hau, ero, desapercibite pasaten dago, bai, nitzako maskulinidadie, ez. Futbola lehen aitzetu moduen, bauri, agresibidadie, berbaitzeko, como altu hau normalien berbaitzen dauinak, no sé, gauzasko da. Bai, eske, alan da, oza, zerrendi ez daka baten, pio bat ezaugarrez hartzen diez, ambito askotakuk igual esango zuia, hori be bai, hori be bai, eske, absolutamente dana. Por ejemplo, gizonan eta beste gorputzen arteko lehenengoko diferentzia handizena, bakizu zaintzen? Zein? Ia, imagineku, txitzarrue, sakile, pare bat zite datostez burura, honegaz, klaro, espliketen dauinak eta erakusten dozkuienak hau, eta ganera ez diez opinion popular, hau ziti da artikulo zientifiko batetik hartu nikue, oza, beran ikerketi dako batzetik. Bai. Haulan dino. La representación de un hombre es la de un ser pollado. Referentzi guztize gure basoien idatzi eta pregunte, bai, bueno, zeuke jakitzeko, Sabuko ikanto eta beste batzune liburotik hartun du, 2003ko argitalpenetik. Eta beste bat, ze esan dozku Freudepe, beran sasoien horren barri ba, aspaldiko Freud, Freud. Astutokin du. Benitan be. Ba, esan zauen, andrak txitzarronen bidize dakule. Horregaz espliketen da, ba, gurie, geure genitala, falta moduen, falta kakotzan artin, por supuesto. Ez da buena akabata esatiles, no? Bai, zulue, ilune, ikarie, eta en cambio, ba, genital maskulinuk, ba, kompleto moduen. Orden, esan guztazu, horren atzin ez bauen ikuspegi androzentristi eta misogenue, zer dau. Eske, jolin. Beretan, habitu noiztik, eta habitu norarte aiega dan, gaur egun erarte, Freud, osta beran idea bat. Hemen datozko, osta Freud gusan barik, platerera. Eske, honek egin dagoena, bueno. Dana dela, gorputzeka segite orduen maskulinidadie definiten dauena, txitzarrue okitzi da, eta aldala handizea. Txitzarro handizea, txitzarro marikoia esaten dana. Inopaino handizaue. Baie kontu, ze grupuko handizena ba, zeurie bai. Ba, bueno, hemen esata sentiten diez bestiek, eta igual kontra ditzen zuia da ino zuepa, igual handizize da. Bai, bueno, hori klaro edatu dasko. Horregaz atera, bebai sartzien da, en el zumo, handizek eta fuertiek esatia. Fertiek esatie, bebai, hortik arazo asko aldiz etorri, bestiek, eta bueno, hemen batez be, andraskuek, imiek eta jente nagusize, protegiteko presto egotie, irrazionalak esati bai permiteten datzoie, andara iztatzoiena permiteten, eta baitze agresibuk esati bai komentadu moduen. Emozionalmente kontrol hauek esan bidiez, hemen bai handicap moduen esan daui bizi, joera zero, esikita zero emozionala. Ezin dauie danan aurren egarregin, emozio intentzorik erakutzi, horretako azten datzoie. Eurengan, seguridadi okin bidauie, erretut egon arren. Esan bidiez, exitosuek, ambiziosuek, aberatzak, badizen, asko sobeto. Liderrak eta kompetitibuek. Horregan, benetan. Estresa nahi. Listien, ia, astu ez esan atelelo. Honegaz lotute dau, gizonan identidadeen mitue. Mituek ez egiten zegena da, nagusi itzen duzen einean, eta aman altzotik separaten azten dizeniko, soziedadien begizetara inor baino maskulinu hauek, inor baino balienti hauek, inor baino edozer, baie edozer hori maskulinue. Esan bide, klaro, zeostantzien marikoi moduen etiketaten diez. Eta, klaro, hori representazio bat da eurentzako, presio bat da eurentzako bebai. Imagina, esen esatin egarrik egin treste basa zen, beti onbiarra hor como posturiz daboten, hori dana. Numero 1 esaten, inoganetik geratuten. Bai, presio asko da. Bai. Bueno.
Holan, bebai, estetikamente frakakas ikusi diez beti, jaskeran, ze, claro, erropa bebai kulturin parte diez, elan ez? Bai. Eta zelan afektaten honek danak, por ejemplo, praktikeri, gizonan gorputzek instrumentalize egin zizelez, manda batetik, bihar fizikoena peurekaz lotu esan diez, obreruek edo... Intzarragaz, dauzenak bebai repartiten, kotzitan, eta gauze mekanikuetan, eta euren gorputzek alaba dizelez, beste manda batetik, botere gizengo biharrape eureri emondatzoi. Da, bide batez gitzien guek, Andrari. Eta Andraskuek zelan karakterize diez, totalmente beste mandan, en lo opuesto. Gizonak handizek eta intzartzuek esan behar badizen, Andrak delikauek, debilek, txoritzulakuek esan bidiez, eta amak esateko preparata hon bidiez. Claro, Andrantzuek ez dako zereginik izartien. Andrak igual amak, binomizu estipule da. Horreri izaten datzo, la maternidad como institución. Horren inguruko liburu interesante batako Adrian Reich adituek. Eta ganera esan bidiez, argalak, gaztiek eta politzek. Edertasunen mituek ez egiten dauelez. Gaur egunien rekreazio kintza horrek, zirugize, botox, liposik zinuek. Horre guztizek, hain natural ganera agertuti, osea, ja... Eta gaztetarik, orain umiek, osea, 12-13 urteko jentia umiek da biltzeze eskinkerra eta kremak eta emoten arpizen. Jo, eta normalizeta dago, por ejemplo, bularrak operatie. Makilleta jutie beti, ez duti makilleta bilustasun batele, ez. Bai. Eta hori dana aur kanonan. Bizarrak, ojo. Bueno, bai. Guk intzune, oin ez da izen, programa geure tortola baltzan proklamue, ez da realidadie, edo, bueno, ez desde logo leko mediatikutan, osea, hor pornografizek minan dizein zau. Bai dana da, aur kanonan, eta horretan meidetan sartziko, no? Edertasunen mituek askanin hauri estipule dozku, hauri mugatu dozku. Eta andrakaz lotu dizen, atuendo danak aurragaz lotute dauz. Zantzizek edo gonak, edo andraskuen gorputze sexualizeten dauin erropak. A enseñar todo, eskotiek, bularrak markateko, espanak gorri sensualak esateko, hankak erakusten. A enseñar eta a inkomoda, osea, geure buruek inkomodatean, ze normalian honek erropak inkomodoek esaten diez. Bai, jo, takoiek, por ejemplo, playera tauseniko. Takoiek, akorate nahi... Nonok komentaz hauzten. Beran semetsuek, bueno, ez da neskatu zan, neskatu pentsatzen dut esan zela. Eta ipintzoien, neskatun jugoia. Bai. Eta berak esan zegoen, ez ni mutien hau doze, komodu hau eda. Zegoan neskatunako kintzau, ez da sobaku iztu hau, tiranti fin hauek, ez da zer da, bera, komodu hau da. Irakurletzokoko hor komentagen. Bale, nuk, non ditatu, ez da, genaiak oraten nibiz referentzizek. Ostra, jatzik itzerik fuerti da, eta hori, horrekumiak, berbain zauelako, beste asko zamat izilduko diez da zan, normalize. Eta gero, takoiek, eta zema bidar, gero izterrako minek, eta ezin eruen... Benetan. Ene alabi, ezin erune. Ene alabi, hola entzun bizu, korri duzinik. Alabatzi. Pentsalekin behiek irritetako zuzen. Bai. Eta horregaz batera, emozioz eta sentimientos beteta representada andrasku, bai. Manda baten daku, zero joerako ezik eta emozionalak izunantzako, osea, zero, apatikos total, da beste mandako andrasku bagozu, kariñosak, bebai femeninuek, pasibuek esati bebai, objetibizeta, agertu esan dize askotan, otzan, horregaz lotute, otzanak, obedientik esati be eurekaz lotu den rol bata, osea, labur bilduz, iziek esateko ezik gaitzuzie, eta amen eitzeko. Eta zaintzi, bai, ez da? Hemen ez du gaitzetu, bai. Ez, gero praktiketan. Bai. Hau honek konportamentuk eta jarrerati ez. Eta hemen falda asko haitzetuti bai, aurreko programa bizitan komentagen duen maitasun erromantikun mitue. Ze horrepe bai irakasten dozku, maitatuek esateko biharra dakule. Versus gizonari, tranquil, zuentzako ez da edo biziko problemie paregio kitzie. Bai. Eta... erakutsi gaitzu, ze representa esan gari ez, beti esperando, etzien, sufriendo, gizonak itzi bidau relazio, eta andrak negarrez, eta... Aurre
hautzetu dundana. Bai, bueno, nire atentzio ditzuten doztena amentema danan da, zelan ikasi duen guzan barik, hone portaera kokitzen, Bai. Zelan traga duzen horre danak, eta zelan performa duzen, sairun duzen geure bizire. Bai. Eta ondino gizo flipeten doztena da hone portaerak genital batzutat datozku zela. Eta zelan hone komportamientuek geure biziko esfera danatara afetaten dozkuien. Inkluso intimuenetara bebai. Hau da, geure arteko enkuentro erotikutar artea llegadiaz. Eta seguramente, kontziente be eskara hartun duzen, edo bueno, jandu zen rolak aitzekitzen duzen gauzetaz. Zezelan esan lehi olain dato batzuk botakotaz, aportzo bet pentsateko, emakume heterosexualan bostetik batek, hau da, 18%ek, inoiz edo ize inoiz ez dagokin orgasmo bat, beran bikotiegaz enkuentro bat okikeran. Wow. Bai aldiz, gizon heterosexualan artien 50%tik baten errealidadi bakarrita, hau da, 2. 18 eta 2. Bai. Wow. Eta hauelan esan da, txokaitzen da hau, eta azten zara plantieten, zer pasan dazko andrari honedatuk errealak esateko, no? Bai egero, beste aldi dator, ze emakume homosexualan datuek guztiz ezberdinetiez. Hau preferentzia erotiko dakoien emakumien 6% kasu bakarrita, esokitzi orgasmorik bikotikaz. Kontra 18 heterosexualana. Efectivamente. Orduen, hori ikusitze argi dau, ez dala emakumien kulpie bakarrik, edo ez desde luego geuri bakarrik. Hor beste zozerron bide. Eta aldiz, buelti emonda preguntiri, ez eskotik baiezko formula senyora pasakeran datu epe bai esanguratzuetiez. Ze, emakume heterosexualan 33%ek okin jau orgasmo bat beti, euren harreman erotikuetan, eta gizon heterosexualan 35%. Wow. Ez ki datu fuertitizea. Bai. Esanguratzuti ez. Gero beti aberronek zenbakizik eta emoten dizeniko zakin bide ze baldintzetan nintzen hori kerketie eta bai, desde luego lan visualizeteko dauen esangu amildegize increíble da. Eta niri bebai datuek, zenbakizetiz, no? Bai, niri bai urretu itzen doztie errealidade batera, oza, emoten doztie como benetan pasaten dau, oza, hau ikertu intzeta, eta zenbakizek ipindatzoz. Bai. Bueno, eta orduan azten zara pentsaten jo, eta nondik itorlei hau ezberdintasun mandu, no? Eta dinozu, ia honetan antzatorrize geure emakume gizon esateko erakutzeti bat horren, Cuidadito. Igual bako la zeir ikusiz, Eta ezberdintasunen errozoie aztertuten paraten zaranien, genero rola da gizen sustentaten dana. Ni, oske, desde luego, flipeta lotu nahi honen danak leidukean. Ojo, dato, honegaz ez daukure esan, orgasmo erdigunen gudotenik ipini, Zostantzian, hemen podcastan esan duen, danan kontra zongo leki gara, oza, inkoherentik esango leki gara, ez daukure orgasmo ipini puntuan. Ena ditorko ni esatean zer dan normala da zer ez dan normala. Bost orgasmo kinbizu zaztien, ero bi, ero, ez, para nada. Honegaz gudotena esan da, geure emakume gizon esateko eriek, norainoko eragine aldabuenokin geure sexuazio prozesuan. Bai. Lehena aitzetu zen jarrerak eta ikasi duzen portaera denak noraino aldozkuien afekta. Gure orgasmutar arte. Hau, adibide bat. Bai, ekarzu, adibide konkretoa. Egize da ez da laitzen ikerketa askorik orgasmo femeninuen inguruen, batez be. Batez be, bai, en general, identidade eredun ingurun bez. Orduen, adibide bi dauzeniko, eurek erabili bidiez noa imaz. Ez da beste datorik izau. Bueno, zukin zu. Bai. Sortzirun ojako doktoretza tesi betin zu. Bai, elan da. Bai, egiz da ez da huela ikerketa bat, zeukin zu. Ez da, bai, hori gaur komenta duzen gauze asko, hori geru hau komentateko okintzote preparata aurreratu, bai, aurreratu ingo gara. Ez diez, holan igual esan da geuke liste moduen, la lista de la compra, pentsaten da geure burotik eta usen datut izela karakteristikek, bai ez, honen danan atzin ikerketa bat hau, eta zientifiku da. Bai, eta ez da ikerketa laburre, nire esan zu moduen, eta topadoten sorpresietako bat esan da, bai, segitzi dauen hau ikertute. Ze, nik intzotena da, intentadotena da, biltzelan bat eitzen, eta bueno, proposamen
batunde daun proposamen bat emoteko, emoten, alesateko ikertu, por ejemplo, edozein kuadrotan, edozein sorkuntze artistikotan. Bai, metodologi betero, no? Eso es. Zezelan ikertuko zu bestela, ez da, itzamen liburuen ze maskulinidade feminidade dauen edo gizartien, ez bauen marko teoriko metodologikorik batunde eta osatut eta kontrastata. Orduen, nire intentzio hori izan da, aldezan duten egin hori emoti eta batzie. Nik neureran, eta ez dago egin zer, así que seguramente okingo dau zer. Humile da, bai, egin zau, motzoi, lorak eta motzoi. Bai, zera. Bueno, eta hone dato danak aitzetuteko itzurrize, Labretza orgasmika liburutik atata dauz, Katakrak argitaletzien liburue, Paola da Montina, eta gure basoien gizauzakin justo honen konkretuki honen barri, animeten zaitzuti liburu lehiduten, ze oso gane oso amenu da, fresku da. Bai, berori kolekzinu da, haulan diseineta da, harin irakurteko. Bai, txikitzue. Bai. Eta izenburu eske, aio, opoala da, geure amuak esango zau modun, opoala da. Madalen, goie. Sí, labretza total, eske labretza orgasmikar arte egaten da askotan entzun du, labretza salarial, berretza asko ikusi duz eta esan da askuz, bai, honen inguruen... Nik horretzik erosi dute liburu. Bai. Zaten nahi hau ez dut entzun inoiz. Eta unainoa llegaten da. Honen ingurun bai, Nikolan ez dut irakurri, bai entzun dut, erotikigaz eta noperane sexua zinugaz lotut egiz hau beste sexuaren konfinamendua. Edo gazteleraz, konfinamiento del otro sexo. Esaten datzeina. Bai, berez, oinarriz den hausnarketa bardin edau, naiz eta dato lan konkretorik ez da honen moten horrek. Eta maitasune romantikoen mituek, amatasune instituzio modun hartziek, 2, eta edertasunen mituek 3, irurek, intzaui batez behandrie menpeku hau subordinau hau. Zango zan, como el triángulo de las Bermudas, no? Eta 3 mituek kolokaten diez 3 erpinetan. Eta horrek erun dago handrie, hor kartzela barruen egotera. Se pregunti da, nok desidu da hori? Nok diseine da hori? Nok diseine dau 90-60-90 meidie, por ejemplo. Deseo maskulinuek, begirada maskulinuek. Nok pentsa dau, genial. Andrazkuk amak esango diez eta eurek ibilko dizi misa boten, denporak izau geuretzako. Esan dute moduen, patriarkauek, ez da, bos gizoneskuen representazio dan sistemiek berak. Eta noki mintzau sandrazkuek gizona noiz etorko etzera itzaroten, esperando gizonantzako bigarren maileko preokupazio daniko, bardin. Aurrik ikusten dakora komentadun boterin erabilerin diferentzize. Zer ekar dago honek danak, praktikeri behitute, andrazkuek arrelaziona dizen praktikek izenak edo zabotigaz, lotute dauzenak esatie, lehen esan zu moduen, no? Persona nagozizek zabon, imiek zabon, antereinuk esan, enfermera, tostunek, edo bigarren maileko biharrako kitzie. Botirera ez aigateko, klaro. Zeolan erreserbata geratzen diez, automatikamente eta inongo esforzorikin barik, gizonezkoentzako horrek boterezko lekuek eta posizioek. Eta hemen ganera andrazkuek tetxo de kristal esaten datzuna betopa dau. Zerku dau esan hori metaforizetako erabigide erakusteko imposibli dala andarantzako edo desde logo askoz begatzaue gauzek aldatuten zunarren, gizonak ailegaten dizen botere zirkulutara, bardin ailegatie. Eta hemen bardin errepetizinun gudu azpimarri egin. Ze igual horretara zirkulutara ailegateko, igual enbidauie un plus de esfuerzo. Pellika da gizago zango. Igual hartu midauie askoz papel maskulinu haue, euren karakterra eta jarreria askoz maskulinizau hau, agertu bidauie, ez etorteko patriarkau ganera, dalezateko ailega, gizonezkuk ailegaten dizen. Esan du modun bebai, gauzekan bezeten duez. Grazize, bai ez da honino hori realidadie askontzako. Eta ganera, hemen jokuen, badau, 3. posizio bat gizonezkuek ez dakoiena. Etzeko biharrak itzie, kobrabako biharrak. Zer konsegiten da honegaz? Andrazkuek eurentzako denpora libre egitzia bokitzie. Eta dakoien denpora librien, zati handi bet, kobrabako biharrak itzen pasaten badauen, kapazia de monetaizo gitzia bokitzie, eta kontrara gizonezkuentzako. Denpora libre giza bokingo dau, eta kapazidade ekonomiko giza hube bai. Eta nago montata. Bai, pentsaruk negozizo bat, que está todo superpensau. Kapital simboliko eta ekonomiko gizau gizonantzako. Fein pelikuli.
Eta zekarda honek danape bai, andraskuek, beti hon bizelez daboten, etzeko biharrak itzen, etziek leko pribauek, femeninu ulertu dizela. Eta leko publikuek kontrara maskulinuen. Bai. Eta horrepe botere diferentzi bet markaten dau. Aurra arte be, aiegaten dau dana. Igual pentsako zuia, exageradas. Ba, ojalá exagerazin usatie eta ez realidadie. Bai, ez da. Ze bai, eta hemen afirmazinu dator, ze hau ikertute dau. Espazizuen bitzartez be, gizartien ideologize alda irakurri. Fije ostantzien, zelan dauzen gauzek posizionata, oza, por ejemplo, eskola baten, hori orain kanbizeten dauz be bai helen, irakaslie posizionaten zan punte baten, eta aldala, beran alti jotzun en su escenario, ez da, altu hau, eta aurren okitzen zan dauzen imiek ikasliek. Notako boteri hor, claramente irakasliek, edo komunek. Ez que komunetan... Komunetan gaur egun be markata da, nora sartun bizan. Bai, super polemiku da. Eta dauz, komunetauz konotazioz beteta, eta genero horrolakaz lotute dauzen, pile bat komportamentu aldiz ikusi hor. Esketzi zeitzen zuteko, geure rola sartzie... Bai, hori diferentzi zeitzie, eta kanbizeten dauze, badauz komun batzuk, por ejemplo, ez dauzenak markata, dori gero eta tabernak izauetan ikusten dabe bai, gero bai pasadazt, kola unika bat eitzie markata egonarren tabernan, eta desiditi personak urteten duzen egin sartzie. Ebe, normalin juergatan esaten da, eta juergatan eskuseta dau. Egun normal batean... Bai pasadazt hori polemiku esatie, eta gizonen bat gora kaparatik, edo incluso andraren bape bai. Karo, eta horrek kabidi motentzo be bai, ez binaizo bateri, edo zein lekotan tranquile goteko aukeri okitzie, no? Zestantzin, elegidu bida, nora sortu nahi. Bai, orduen, eta be bai, esango zut, eta komunetan bai ikusten da, por ejemplo, umien kanbiadora, batez be andraskuen leku noten da, horrek ja, implicitamente dinotzu, andraskuetiez, umien... bolugar, kanbenze den umien. Eso es. Edo bebai, irisgarritasun arazutako jenan komune, andraskukaz batera hoten daleko askotan. Orduen, las débiles, andraskuek... Las menos válidas somos nosotras. Claro, es que aur kolektibun sartzen dana, implícitamente. O sea, horre simboluek sartu nintzen andraskus esan duen moduen inkonsentemente. Bai, ez pentsa, horre bakarrik existiten dizenik. Bai, bueno, astu aztena esaten da, horrekaz karakteristike guztizikaz bat datozen eredueri hegemoniko esaten da. Vale. Bai, hau, gerotan izagoen zuten da. Askotan aitzetu duame, igual, matizetik. Bai, da, masculinidad hegemonika, igual gerotak izagoen zuten da, no? Edo feminidad hegemonika. Diez justo, gaitzetu zuen horrek ezaugarriz, praktikek erropak, espazizuek eta tal cual, heteropatriarkauek esarri dauzkusen modun, beteten dauen txek, itzen dauen da, no? Listetan. Soy esto, hago esto, aurreties. Bai, esan dute moduen, ez pentsa horre bakarrik existiten dizenik, ze badauz pertsona asko, ganera horretan eskematan identifiketa ikusten ez dizenak. Gero eta gizau dizganera, eta batez be, asko lagundu dau, movimiento feministiek hor borrokan begizek egiritzoielakon gizon askori bebai. Bai, hori esan inbide, gizon askori bebai, eta gizon asko sentiten diez, superren korsetata, eureri ez egiten datzoien rolatan. Egize da, andraskuek itzen dizela askoz gizau zapaldu, eta gizonak ez dizen beste kolektibo danak, batez be andraskuek, lehen esan du moduen gizonantzako bada presio bat. Bai, ez da nugu ezetzea, badakigu hori dana asumiditzen du. Ze limitanti etizen batez be kolektibo minoritei zuentzako, bai, punto baten, gizonantzako esan du moduen. Ze geure esku dau, azken baten, zelan berba egin, zelan zantzi, bihar gari zen deziditie, eta, azken finin, hegemonitzik urtetie. Eta, badakigu gauzek hitz aldatuten duzela esan duzen moduen, eta igual esango zuio, pentsako zuio, nik ez dakot hau zentzazioa, hau pertsepzioa, horrek ez da gure esan, errealidade bat ez denik. Zeuko esan zuen moduen, hau da investigeta da, batunde dau. Orduen, zentzezan, ez existiten ez danik. Beste gauze bata, justo zure inguruen, zuke ez bizitzi holan, edo zer dan, Edo esan moduen, ez entitiz identifiketa, edo ez guzati hori segidu, edo zein,
kanta edo entzuten zuniko, irakurten zuniko, edo incluso pelikulek eta askotan agertuten dize repetite. Haulan, etor dazkoz, de hecho. Hauri input guztiz eukintzu, hori informazio dan haulan, eskopetigaz, geuri botaten, txikitzeri. Orduan hori, desde luego, ezintze zestatu existiten aztenik. Bai, eta honegaz lotute, lehen esan moduen, disposizio oso batako sistema heteropatriarkalak identidadereuek danon buruetan sartziko, eta horren parte artie da, ez da, orokorrien eta literaturie en konkreto. Gaurkuen aurtitu estiruek, literaturiek ardu, ikusteko goizen aitze dutu duzen ezaugarri asko, geu pentsaten dune baino egizauten irakurten duzela. Gaurko testuek ganera, identidade hegemonikunen korsetamientu eta ekarleki dauen sufrimentu behitzen dau visible. Ani Ernon emakume izostua da, gaurko elegidu dun gantzo kulturala, gaur bade referencias franceses. Benetan dara da frantzesatzika. Biografitzik asko dakon noveli da, originala 1981 da, euskaratute dako zuie super itzulpen on bategaz, itzultzaile Gema López Laseras, eta 2023ko berzinuen da, elkarrek argitaratu ikue. Haulan entzunlekidu zer non berbak, bai euskeraz. Neskatza bat naizenez gero, destinatuta nago ama bezalakoa izatera. Baina, erreparatzen badiot neska eta emakume gisa egin dudan bideari, badakit itzalion bat bederen bazter esan nuela umetan. Neskatuak, gozoak eta ulak direla. Mutikoak baino gutxiago direla, dioen ideia hori. Rol desberdinak dituztelako guztea. Gogor saiatzen naiz 14 urterekin dagoeneko emakume naizela frogatzen. Baina pantiak, gona astua eta tako ilusiak ez ditut jasten sexu objektu bilakatzeko helburuz ez. Baizik eta norbaitek ni hautatzeko eta hala zoriontsu izateko. Hortze datza nire drama. Itzuri ezingo natzaion amez gaiztoa. Mutilak erakarri nahi ditut, baina haien gustuko izateko, maitagarria eta zintzoa izan beharra daukat. Arrazoi osoa dutela onartu, emakumeen armez baliatu. Deusestatu egin behar dut erresistentzia oro. Mutila konkistatzeko naia benetan ni neu izateko. Hori edo bakardadea. Bueno, ikusten zuien moduen, ez da guain esplizituki esan da, bai ezaugarri asko, agertuten diez, lehen komenta duzenak, alkarren atzetik, haulan lista dela kompresatiles, batez feminitate hegemonikuen ingurukuek, berton, eta hori dana irakurritzen du, eta sartu nitzen dasku, eta bueno, bai, hartu nahu momentotzu bai, hausna hartuteko, eta honen inguruen pentsateko, lehen laurelau destinatuta nago ama bezalakoa izatera, dinosku, zelan pasaten dan, dana, generazio. Bai, ama, alabie, andraskuen arteko transmisiñu, ez da. Eta gero bai, esan du nahi, neskatoak, gozoak eta aulak direla, mutikoak baino gutxiago. Bai, lehen komentatu, dominazio maskulinu, eta esan errepetitenan gozo esatie, aula esatie, andraskuekaz lotute, eta gizonezkuekaz lotute, en cambio, boteriok itzie. Gero, bauri, demostratie, emakume naizela, incluso niño 14 urte takoniko, eta horretarako, pantiak gona estua eta tako iluseak erabiltzen dauzela esan dozku,
Ez horren beste, hemen kasun bai puntualizeten dau, sexu objeto esateko, sexualizeteko eran burue, Bai, nonontako erakargarriz esateko. Jore, hori espadan, Sexu objektu zer esatie. mote oste elegiteko A edo B, eski bizeti zaugura txarrak. Bai. Eta gero dinona bai, emakumen armez baliatu, como neure esati alda batera itzi, gizon bateri gustateko. Bai. Hori da nire finalidade bakarraz nosune, no? Bai. Emakumien, ez da bere, maitasun romantiko ditu. Amen dau, bai. Eta ganera dino, eta superpolitzo ganera emontzazu entona zinue, aukeri da, edo hori, edo bakardadea, eta horren atzen dauen mine. Neskazarra. Bai, neskazarra ez, kusulako nesan, ze badauz neskazarraku dagoenak esan, eta perfecto, ez da problemarik. Bai, eske hemen ez dako beste aukerarik. Orduen, ikusten dira, no? Zelan dauzen klaru, eta beste pilo bat aipamen dauz, liburun zier, honek esatizatik hartun duzen atiez, ez diz horri alde batekuek, irakurten bazuien, eta badako zuien geure podcastan oi hartzune atzetik ekue, zeidun identifikeko zuie. Bai, testo literaizo baten muine, zaize, ez da testue bakarrik, testu esan arren, eduki aldetik importantina, para testupe, testu inguratuten abrazaten dauen edozein elementok, izenburuek, epigrafiek, portadiek, informazio handize monaldozku. Eta kaso honetan oso representatibo eta espresionisti da izenburuk eta portadiek esaten dozkuiena. Bai, azteko izenburue emakume izostua. Ze lehenengoko pertsonako protagonistie, kontziente esan arren, andrasku esatiek zer dakarren, zelan dauen dana estipuleta eta zema limiteten dauen horretanak, intenta arren hegemoni hortatik urteten ezin jau. Gizartien remolinuen intzarra bandi jau dalakon. Aur dau, ikusle baten moduen, hausnartuten eze behitzen, gizartieri begire. Ze bizizek aurrera segiten dau, kongelata. Bai, kongelata bera, begire ikusle bate moduen, objeto pasibo bate esatilez, konstiente zan arren, hauri, desde ese sufrimiento, ez da, izostude eta kongelata. Eta kongelata ikusten du bai, portadako Andrie, Unai Aranak sortu dauen ilustrazio politzen. Kolore biziz representata gertu arren, berak hien arpize dako. Bai. Begire dau, pasibo, protagonisti edan Andrien moduen, triste bai, sufrimientue sugeriten dasku. Eta, efectivamente, sufrimientue badakarrelakon, konsiente esan, eta hortik hegemonitzik, hortik zurrun biotik, ezin urten egotiek. Totalmente. Da bueno, hamen dator gure zati favoritua. Alegretzu hauek, ja. Bai, hortik emakume trestetik urteten du, eta deskongelatiko aportzuet. Geure berbak. Bermietarrape itzidozku zelanez, identidadere ereduen zeinetzu edo arrasto bat berbatan, eta, kresalan markie. Bermietarrak zelan itzen du. Se me lengua la traba. Gizonari esaten datzoien berban hartin lehenengokue, makatza. Egiz da, Moskorra izendatuteko ibiltzule, makatza, zer darun makatza ba. Bai gudau esan gizon galanta itzuruzue. Nonditator, frute baten izena da, adibidiek. Zema gustaten jaz neuri berori mutile, makatza data. Atzoko pelikuleko mutile bai esan dala makatza. Zeuren ebi bestautzarto, abe makatza da. Niri polnima gustaten dazt, makatza les da hori be. Bai, hori zarra da, niri Robert Redford bai gusta, makatza les daute. Beste bat, otzue, animalizez aparte, gizon oso galantari be, otzu esaten datzo. Horren barri, Bermiotarra iztegizen topa eskero, hau aklarazinu gehitzu dauien. Ez dakigu zergatik egiten den konparaketa hori. Gainera, Bermeon otzo gaztelerazko oso da. Behar bada gaztelerazko esaldia kontuan hartuta egingo zen. Adibidiek.
Ez dago artiste guapo hauri, Mel Gibson baino. Otsue da, bermiotarra izin guzta. Beitu zelako mutil otsue, gaur gauin bera azoire. Otsue bada, bai, enplastu utze da. Laiden otsuelako mutilekoten die. Beste bat afroie, bi zentzutan alda erabili, Tarzan itzurie edo matoien itzurie emongu daun gizona izendatuteko. Afroie zarala, nor hilko zuba. Bestelako afroie da hor, pentsale ekin koldala. Edo, gizon itzuruzue edo galanta dala esateko. Zelako afroie da ba, pelikuletako gizon alaku da. Antza, bera berbie da, igual askori ez datzuie seguningo aurritzik, barriz edalakon, eta dator, estimeten da, 40 urte inguru okingo dauzula, gitzu hau bai izango lekidot, ze bermiotarra librotik hartundu, da berzino elektronikue, orduen lelau fiziko argitaratu den liburuen kontuten hartun bidu, bueno, gitzik gura bera, bai. Eta Afrikara, arrantzaliek Afrikara zuten asesiniko, antza afro, bertan entzun zauen afro berbatik edo hartu niku dela. Bertan ikusi zauen gizona da tipe bai. Horren antzeku da bebai, graku. Besti paino fuerti hau dala emoten dauen gizoneskue, Tarzan dala pentsaten dauena. Zer da bera morroi eba, graku dala. Grakun antzeko bat agertu izasku zantzan gauzela. Graku zailta ekauna horren bestelaku basa. Bai esaten datzo, asko zaten dauenari. Astun bolupez da, graku zarala. Zema zaten zuba, zer zara, graku? Gizon galantatatik orain bestela dabiltzezen atara ingu salto, ikusko zuie honepe beste estereotipo bat ekartzen dauila. Bobo zergerie. Zergerie, egaluz eta egalaurren multzu da, bai, kasonetan gizon multzuri itzentzu referentzize, txikiteun ibiltzen dizen kuadrieri. Andra gaztik hau lokusinu ibiltzen dauie, zauien, igual, zeia gaur nin askoz gitzea entzuten da, sarritzen, horrek gizonak izendatuteko. Horretik izan du bai, batala, portzu eta honen berbatzuk rekuperateko. Guken gure. Gero igual bermioko zaietan zango, hori bobo zergeri. Bueno, hamen adibidik. Zer dator bobo zergeri ba, igarten da etxegundala. Ez jaz gustaten iri bobo zergeran arten ibiltzie. Andrazkuentzako be egon, ze badauz. Eta bat itzen da beganera ikusko zuen moduen, gora komentatu zen ez, aguarriz ekasonepe. Pizzarrozien. Tiburien familiko arraine da, bai ekasonetan rosa dauzen personak izendatzeko ibiltzen da, super deskriptibu da orduan berbie, eta beti, Andrazkukaz ganera. Bestelako pizzarrozi da hor. Eguzkila ratundo da pizzarrozilez no. Pizzarrozilez eusgorritzute hori zeunago. Ni beti. Papo gorri. Pizzarrozi eta ametik aurrera. Borro kolori bezizten da, bai hori beste zezer da. Bai, ez dut emongo ideari, porque ez tokur hori zezen hartu, ne? Pizzarrozi eta gebrie. Beste bat, sartena, ez fizeteko personiri izaten datzo. Hemen entzun da han kontaten dauenari. Gizenatan, intuiko duen moduen, andrakaz lotute. Enai fizeten horregaz, sartena data. Zeube sarten ederra zauze otekue. Arega sartenagaz dako zu konfizantzile, laster salduko zeitzuz. Beste bat, ez nirikutu. Jokatza da esatie, ez nirikutu. Persona delikadie edo fine esangu gauena. Hau begizenatan Andrazkuk ibiltzen da. Zer da bera? Ez nirikutu nukue. Dozu. Tranquil, normala da, honegaz hormigaz. Trabati, porque es que trabalengua, es imposible da. Pentsali, kiriku nagoela zaten. Ene bada, horreri ez esan ez nirikutu data. Ez nirikutu ez ibiltzen zatzuan, ameran. Zure lagune ez nirikutu personi da. Itz komposaue da eta 3 elemento gazosatuten da. Ez, niri, ikutu. Por si las dudas. Dana alkarregaz esan, da urtengo tuti berbik. Ia, intenta gure bazi entzokue. Beste bat, imaginie, Andra politze. Edurne, imie, imagini da, politzaue, nire semigaz da hoien eskatue, imagini da gera. Imagini lako imiek, dakoz geura labiek.
Beste bat, bai, andra ederra bular handizetako zen honek, beste konotaz, oza, beste nabardure bak izaudako, ez da? Bular handizeko kitzie. Horre izan datzo, laizarra. Nien izango laizarra. Ze laizarra da horien brie. Gaztie da, bai, ondo laizarra da, musiken ondanik enbrari laizarra nagazin zuen izan zen. Tan onditator, ba, increíblemente arbola baten izen ditator adjetibue, lizarra arbolatik. Hala. Eta, bueno, ontzera arte esan duz, ba, konotazio ontzu hauetako hienak, ba, sartenak endute igual, edo pizzarrosi, Bueno, inori lekiatzo gustako pizzarrosi esati. Bai, orain datoso niño fuerte hauet sartenak itzi hau, pizzarrosi nahi dut. Niño, ba, fuerte hauet izenak, no? Eta euretako batia komentatu beste kapituloren baten, Taraski, geure Taraska. Taraskia. Ke guapa estaz Taraska. Ba, Taraskie, gaur egun, Andra Malmosari, urtenari edo saskelari izaten datzu. Da zelandako izena taberna barriz epa. Taraska, alabie, ez da besterikela. Non dizatozen guozakinik Taraskin antzales etorteko. Zeitzitako Taraskin antzaba. Aitzik. Danon ditator, ba, erderazko iztegizetan antza dauenetik, eren zuen orne batala esaten da. Eta figuratibun da konsentzu da, ba, mujer fea, maja y desenvuelta. Aurra, gaitzik batez be, por desenvuelta. Beste bat, eta hau lotute daulen esan maternidad como institución, kaponie, andrantzue. Are kapona txarrez deniri izango lotza nure umiek zenan ezibidaz. Ja, biz. Biz. Ez da eskondu. Zakin zagoela kon kaponi dala. Ba, zure nebien koñatu egaz eskondu dena be kaponi da. Danon ditator, ba, erderazko kapon, pollo castrado berbatik. Da, jolín, eske fuerti da. Barritzen du bai, ostra. Bai, eta Bermioko honek adibidik ikusitz eta, eske, dan hori datosku, kapona esan da, ba, insultu ez da. Bai, joder. Pollo castrado ditzuti, ez da piropo bat, desde luego. Eta bueno, baguez lagunok. Dibuje du apurbet mendebaldeko kulturien identidade ereduen siluetia. Intenta du, alden heinean, diversidadetik anistasunetik pepeituten. Horregaz batera, osatu du lehenengoko puzletzue. Ezik eta sexuala balizun imitzen, hasi garan geure biegigaz. Horren atzetik, sexologizen eta abstrazioen sartun gainen, kikunbera indze eta kontzepto klabien artien ibil gainen zinken. Sexologizen vaporan enbarkadun eta 3. kapituluen penetrazioen eta orgasmun galarrena gazibilgari zen peiekan. Errezakik nora erungo da San Juanetipe pasa gainen. Itzosue, kalma zurizen ondaniko, laterales, San Valentinek zantzaitzuen altzadozkun eta popadan mituen eta harreman motan olatuen abizadan erungaitzu zen igorrera. Azkaningoko paradie, identidade mota onportu nintzu. Aurra trakadu eta fin pelikulie. Bai ez da esango agurbet, gerarte bat baino. Bermioko zaizetan zairkaz batera, setiembrien, Sizilik beran meleni aidin daruzeniko eta portuen daniko martzie, etorko gara bueltan 2. temporadigaz. Eta 2. temporadiek nobedadik ekarko dauz. Cambio de aires, ezin zuzan gizau. Esan aldun azkaningoko gauzi da, ez galdu, itxosupetik usango da 2. nabe. Eskerrik asko nago eta eskerrik asko geureteiapeko berotasunien egon zarindan hori. Plazerra esan da.